Epa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri FIFA 23 honetara batez ere sargori egiten duelako eta besoak dauz eta pur bat bustitan nola idezateko esan nahi dut teklatuarekin eta saguarekin ez naizela oso ongi ibiliko eta orduan mandoarekin apur bat erosoago edo egongo naiz eta ikusi moduan jokatuko gara jokatzen Champions antzeko bat nahi dugun taldeekin eta gian faltazizkun taldeak bete ditzakegu Argentinako selekziarekin eta horrelakoekin 6 de Tiraspol eta horrela klasifikatzen diren talde oiei omenduz torneoa vale liga es bai hemen amasi bai orduan egin dezakegu talde batzuk aldatu Ratel Chelsea Esto egin zaidala badaudela hortik estatu batuetako taldeak baina berdin zeu Noruega kanpoan PSG Everton Arsenal Manchester City China Frankfurt Portland hemen Wolfsburg vale, ez dut errondo garela jugatuko dugu Wolfsburgorekin izan dira zenbait minutu hor borrokan aktualizazioa sartu delako zuzeneko hasi baino lehenago taldeak horrela izena Championsa Amultzoan, Spurs, Olympique Lyon, PSG eta Juventus talde gogorra izango da hori B taldean Manchester City, Montpellier, Aston Dash eta Frankfurt C taldean Real Madrid, Portland Thor, Stade Reims eta Arsenal eta D taldean Wolfsburgo, Burdeos, Ansel City eta Chelsea
Bai, talderik onenak sartu ditugu behintzat. Eta ziko gara Chelsearen kontra. Jogatuko du partidua. Hemen aldaketarik egin beharko genuke. Esango nuke ez, honekin aurrera joango garela. Eta uste dut aktualizazio gutxengo direla joko honetan, datorren hilabete bukaeran agertzen delako FIFA 24 edo futbol 24 edo dena delakoa. Guro reiten. Chelsea. Ai Harder, baina gaur guretza izango zara. Claro. Eriksen eta Harder ez dauden kapitaina Bright izango da. Horrelako, zehose edo jokalea falta zaizkigu. Chelsea jokalea falta zaizkigu, vale. Hasiko gara baloiarekin. Sam Kanguroger. Guapaio. Usten nuen bi herrialdeko taldeak ezin zuten elkarrekin jogatu. Bueno, apur bat. Izan daitekelako txapelketa bat, apur bat pribatua eta horrelakoak ere gerta daitezke. Pop Overdor. Jokoz kanpo desagertatu da hor. Zalantzak ditut egia esan da. On the Frams. Horrela ez. Barrura. Paseatzea eta bakarrik barrura.
Payor. Bueno, horratu gara markagailuan. Hemen garrantzitsuak golak dire eta partiduak irabaztea. Rau. Vale. Ror de naviadura, renaviadura, ilesko pasea eta gola. Bigarrena, 30 minututan. Bi kontrarazu perfectu eta bi gol perfectu. Hor, txak. Eta barrura. Bale, hori besi bat izan da, ezin gaitezela lo gelditu. Jaten kontrola eta hirugarrena. Ez neukan aurra aukea gure alde, baina beno. Duguna egiten saiatzen gara eta sorte izan dugu horri hirugarren sartzeko. Kontrolatera dorate zeina, zeo zerrengatik gelditu egin da, eta gola. Haien majai ez. Vale. Horrelako hori gehiago ez. Vale, bat eta hiruren daiziko zatian. Emaitza ona. Gol guztiak bi zenbakia daukate, 22, 32, 42. Sven Jahat, Samker.
PSG Asten, Olympique ere bai, Houston Dash, Frankfurt, Stade Reims, Arsenal eta Burdeos irabazten. Bueno. No la falta, Norena. Va, hat-tricka. Hatwin. Rod. Fire, Pop. Pop badago egin zu Pop. No, Popek beti gola sartzen ditu, Hor, paseatzera. Eta aurrelari peto batek moduan baloia barrura. Lauren James. Bueno, va espada. Wolfmoon. Ladwinengatik. Eta Pop Julie Brandt. A ver, partida esan daiteke gure ganatua daukagula. Hala. Eta zankarreko arrura. Zankarrere aurrelari petoa da. Orduan golak ere sartu izan ditu. Abiadura. Bakarrik heldu da. Eta 6. Abita 6. Julie Brandt.
Eta esena galditu da ezakin nora begira. Vale. Itxegitea konbertsazioa. Vale, Oberdorf. Zazpigarrena. Tesina gelditu egin du. Bueno, gelditu. Ikutu egin du baloia. Lena Oberdorf. Bayor hat-tricka. Jarraitu ezagun. Spurs bi, PSG bi, Juventus ba... Bueno, orain begiratuko dugu. Vale, Tottenham bi, PSG bi, Juventusek bat, Olympique bi. Hemen, Manchester City bi, Houstonek hiru, Frankfurt eta Montpellier ban egin dute. Hemen Reimsek Real Madrid idatzi dio bi eta hiru, eta Arsenalek Portland Thornseri bat eta huts. Eta hemen bita zazpi eta Burdeosek bat eta huts. Eta erangon partidua Angel Cityren kontra. Joango gara. Talde honekin. Egua Bayor. Baina bada espadez jarri zena, Vale, guaziko gara baloiaren jabeitzarekin. Egalera, erdiraketa, paio... Joko eskampo eta gainero utxegin du. Izan lesionatu, ez da? Bai, hanka bat. Argia izan da. Bueno, eren da biziko abizua. Izan hur. Oberdorf. Popror. Charlie Hegerin Hendricks. Latwin. Jaurtik eta urrutetik kanpora. Dago txart. Ay, Thompson. Kaixo, señor Thompson. Epa, kontuz,
Vale. Kontrasoa. Gil rota abiadura, abiadura. Baloi gainetik da barrura. Bate da utz. Roar. Katwin atzera Jansen. Epa. Libratu gara. Payor. A ver. Agian pop. Zelai erdiko puntan. Hobeto daiteke eta Roar erabili bere abiaduraren gatik. Baloia kanpora. Hendeziko aldaketa. Zeo gustatu antza denez. Thompson Press. Emsley. Eskoziarra. Roar. Oberdorf. Hendricks. Bi eta utz eta abizu bat eman dugu. Jarraitu ezagun. Ai.
Horrelako golik ezin ditugu oparitu. Got bat partidu batean. Emsley. A ver, Japoniarra. Endo. Rod, Payor. Bueno, saiatu behar izan gara. Uy. Epa. Spencer. Mahmoud Win. Gilrod. Brand Or. Sentitzen dut pop, baina aldaketak barrezkoak ziren. Payor gola. Lasaitasunerako Payor gola. Lasaitasunerako Payor gola. Corner, lehendabiziko cornerra bi partidutan. Ui. Bueno, galde bukatu behar dira.
Bueno, gutxi bat joan da kanpora, ez pentsatu. Lairuta bat. Uopla. Uopla. Jarraitu dugu. Nion bi pesiek bi. Juventus hiru Tottenham bat. Olympique de Lyon bi pesiek bi. Talde hau polita dago. Hau badirudi Jaston. Hemen oraindik ere guztiak aukera daukate. Eta ben, beno, gure helburua gainditza denez, idaztea denez, berdin zaigu. Hor. Tezaina... Bai, atezen izatea bada espada beti da garrantzitsua. Kanporatzen badut ere, euria. Urdeo, Bolsurgo. A ver, eutzi. Pop. Este parten zuen sartu golik, onar kontan esuen utzi gingo. Eta lehenengo jaurtiketan. Eskarrekin zartakoa eta barrura. Apurot berandu da zara ere, Frams. Overdorf. Pop. Barrura. Buruarekin hazen olako geldiketa. Ales de latera. Pop. Overdorf. Hazen olako geldiketa. No, baina... Errematatu egin behar dira aloi horiek.
Paior, pop. Uy, kontrola hona izan da. Rot. Bueno. Paior, barrura. Eske pop eta paior eta pop gure aurrelari bikainak dira. Takata pon ate seinaltzen ez den lekura. Pop. Hiru eta utzekoa aldageletara joan aurretik, beti eso nada edor, txak, eta estanda. Popi. Hor gure Wolfsburg saleak, gure taldea topera animatzen. Paior eta Popik bi gol. Pepek sartu ditu golak. Paior eta Pop. Pepe. Besoarekin gelditu du. Hor gauza erraro egin du baloiak. A ber, multzo honetan printzipioz Chelsea egon barko litzateke gurekin batera printzipioz aurrera egiteko talde horien barruan. Bueno, hemen ez da jakiten nork bota dezakeen nor eta zein taldeek irazi dezakeen beste talde bati. Hori ikusi genuen PSG-ren denboraldian. 5 puntuko errenta berreskuratu genuela Paris FC-ren kontra. Eurako baina 5 puntu gehiago zituzten eta pizkanaka 5 puntu horiek gutxiagotzen joan ginen eta gero ja gure abantaian diagotzea lortu genuen. Hat Pop Roar.
A ber, Rot, zarela asko sartu jokoan. Brandt. Rau. Vale, gutxigatik ez gara hildu. Paior, pop. Paior. Paior, Pepe, pop, Paior. Bueno. Jokaldiak betiko lez bukatu behar dira. Ladwin Hat Hendricks, erdirak eta Brandt barrura. Utz eta ost. Egian orain aldagen ezake aurrelaria. Bueno, Overdorf kendu behar dugu, sentitzen dut. Edwin Hor eta Paior Bremenengatik. Ez da berdin izango, baina beste jokalari modu bat. Baina Hat Bremer Hazen lako sartada Neldi ezina Pumba Neldi ezina gora Bueno hain gora ere ez Altuera erdia Brandt Erdirak eta Hat ez da heldu pop Hori ez da ezer izan ala Hendricks, Bachmund Brandt Epa, Bremer Zer gertatu da? Vale, aldaketa Ui, bueno, behin lortu benen falta sartzea Noiz bait beste bat lortuko dugu sartzea Bueno, gainera falta eskore zitu gota
Esan edut hemen gutxi gara kontrolatu dezakezuen apur bat gehiago. Chelsearen kontra. Taldea Olympique Lyon 6 puntu, Juventusek 4, PSIek 4 eta Spurs 1. Hemen parekatuagoa dago. Hemen ez dakit nire hendik zerratuko den Arsenal, Portland eta Reimsen artean, aukerak hor daude. Eta hemen argi dago gu eta Burdes eta Chelsearen artean erabakiko dela esango nuke. Eske gehienak defentsak dira. Berremera aurrera eta honekin aurrera. Harder media punta. Milibrai. Ai, paior. Partidu guztietan goles hartu ditu. Musovic. Olympique esaten dute. Poppy.
Eskerrak ez den aurrelaria. Erdirak eta Paior Terror barrura. Aukerak baleatu ditu aurak ez. Vale, utzi. Eta bigarrena. Pim pan truku truku. Svenja hat. Bah. Galdik erdiak eta beste gol bat. Eta hori, bueno, ia da. Bueno, Buchanan ez da oso zentral, oso altua. Pedizio ez da oso altu ere ez, eta, bueno, Eriksen ebalean egotea guri asko komeni zaigu, zentral moduan gogorra delako. Hala, reiten, ni ere badakit berlako golak sartzen.
Hat. Hat. Connerra. Hat berriro. Pop. Pop egiten duzunean jada ez dago stop. Boste eta lehen iziko zatian. Oso ongi gonda. Ai, jokalderik onenak. Gainera golau izan da biainak erabilita. Bost eta bat. Zeigarrena. Oso erraz gainera.
Eta honekin aurrera. Eta sorte apur batekin azkenengo partiduan jokatuan nezake ohikoak ez diren jokalariekin. Pop. Non dagoen baloia, hor dago pop. Overdorf, hor dago Orf. Pop. Pop. Hat. Ui. Ui. Gutxeatik ez da sartu aloi hori. Gutxeatik. Hat gola. Esbena la hat. Utzute bakarri beste galean. Agian gorro izango zen, Bueno, sortzeta,
Aber taldeak. Vale, guia klasifikatuta gaude. Pues gol kontra 24 alde. Hemendik oraindik aukerak badaude lehendabiziko hiruen artean. Hemen badiduri Houston Daxek aurrera pauso bat egin duela. Hemen guztiak daukate aukerak eta hemen guia zelkatu gara horrengo partidurako. Pop Rod. Rod jarriko duk Brand. Frans Campora. Overdorf, Heverin, Lindemann, Tarrautz, eta honekin aurrera. Vampire. Ole Heinrichs. Haten abiadura. Erdiraketa Brand barrura. Brante galetik oso ondo moldatzen da, gero errematea egiteko. Inork espero ez dezaken lekuan. Hor, aria barruan, eskara joan eta burua sartuta listo. Hor, tak. Hala, bi erdiraketa, bi burukada eta bi akola. Edwin agrees. Erdiraketa. Goles de la cornerra izan.
lapurrak. Vale, eutzi. Zuenahat, pop. Bai oso ongi kendu da pop atxetik zetorrelako eta da bizikoan sartada eta barrura. Gatwin. Eta Brandt. Laugarrena. Itxaron. Zerak baloi ikutu. Hor baloia ikusi. Buruka da. Fede izan du. Zengo partidez jugatu guztu dut. Edo Hegerin zen.
Itxaron. Hazen olako geldiketa. Barrura zijoan baloi hori bai, gero postaren konta sekulako min hartu du. Uy. Uy, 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 uy. Pop. Baloia hor, pop badago hor. Bueno, pop, Pepe maite dugu, Paior eta pop, edo pop eta Paior, nahi duzun moduan.
Bueno, jokaldia bukatu behar zen, eta hor defentsa egin azel moduz. Sara Agrez. Esker peto baten gola. Pop. Josh Dottir. Hala. Epa. Ladwin zergaitik. Zerte eta hutz. Burrengo partiduan ja esoikoekin joatu dugu. Eta beste da deskantza desatela. Uste dut hona izango dela besteak ere konfiantza har dezaten. Iru. A ver. Ya no duden gauzak. Olympique Lyon oraindik kanpoan gelditu daiteke. Oraindik ere bai Olympique, PSG eta Juventusek aurrera egin dezakete. Juventus behartuta dago irabaztera. Tottenhamen kontra jogatzen duelako. Juventusek eta PSGek irabazten badute, agian biak aurrera egiteko aukera daukate. Hemen Frankfurt hartzeko aukera dago. Baldin eta Manchester City irabazten badu eta beste biak berdin du. Hemen
Hemen, ia. Real Madrid eta Arsenalek aukera daukate biak zailkatzeko, baldin eta irabaziko balute, hau da, batak besteari irabazi, eta principios estáis de Reims irabazi beharko lioke Portland Thornsi, eta hemen, Chelsea eta Burdeosen artean egongo litzateke eta euren artean jokatzen dut. Bueno, multzoetako azken partidua, hau jokatu dut astean moztuko duzu zenekoa. Willy Brandt, Pop Hat, Jones Dottir. Zu aurrera Bayor, Rod Walter, zu jokatuko duzu Fronsengatik, Oberdorf deskantzatu beharko du. Agres Rauk, eta Jensen eta Heger izango dira mantenduko diren bakarrak. Hemen hasi edo galdu ja berdin zaigu. Guk gure helburua bete dugu. Press. No la falta. Bueno. Deman, Walter, Willy Brandt, Jones Dottir, erdirak eta barrura ez dago inor. Deman, Waltmund, Brandt barrura. Esan daiteke orain taldeko amaikakoan dagoen jokalarik onena, kasunetan Jules Brandt, Lau. Eta aria txiki barruan egin du tikitaka eta barrura.
5 gol 6 partidutan. Andrés Gegerin, Warmon, Jonsdottir, eta Brandt bigarrena. Bueno, jokalari altu ere bada. Lore eman dio, ezakiz ere eman dion. Brandt dabil egiten Paior eta Popirena. Batmund Demand. Bueno, Patxadas. Patxadas baina arriskatu gabe, joe. Nola egin duzu hori? Zentro perfecto izan da gainera. Joan, taldea ja oso negatu da daude. Baina, orengoz jabetuko du jokatzen guztiak. Aldaketak oso behartuta banago soilik egingo ditugu. Hatrika. Ui. Ia. Da txartelik egon ongi. A ver. Uy. Endo.
Ai. Emsli Eskoziarra Grant Hatrika konfirmatzen dugu hatrika badirudi baietz hatrika oso raro izan da baina badirudi baietz alderen esarantzak ditu eta beren joan da egin dorrelako zehozer eman dio baloiak eta esenari eta esenaren gola izango zen hori Vale. Egun dezagun zen talde zailkatu diren. Taldean Olimpik eta Juventus. Juventus eta PSG egin dute. Juventusek eta Tottenhamek berdindu dute eta Olimpikea hasi du PSG. Hemen Deuston Haas eta Montpellier estatu batuetako talde bat zailkatu da. Ze taldean azkenan Real Madrid eta Arsenal. Portland irasi egin duelako. Eta Burdeo Chelsea kanporatuta gelditu da. Beno lagunok, hau izan da dena, itxan estadistikak. Estadistikak, Paio Ramargol, Popek 8, Brantek 6, Jatek 4, Rot 3, asistentzia Jat 9, Paio 4, Rot 4, Hendritz 3. Txartel horiak Hendritzek 2, txartel gorriak utz. Morein bai, beno lagunak hau izan da dena, espero guztoko esan zaizula, eta hurrengoan gehiago, agur.